Haizeak bezala inguratzen hau eta lotzen askatzen hauelarik nirea berria suaren antzekoa da beti bera berria beti epeltzen haukan poan hotz dagoenean ta erretzen ere badaki aberriaren mugak euskararenak gure baitan daude gehienak euskara zabalduaz lau haizetara zabalago egiten gara altzairuzko txakolin ardo zurezkoa eta ondarra anonimoa nirea berria burdin bihurria da oroimenean arindua itxaslamina Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko etortzagatik. Ikusiko zenuten jendetza bildu garela gaurkoan eta oraindik jendea sartzen ari da, bai? Beraz, pazientzia pixka bat eta berehala hasiko gara. Mila esker. Zelteginik deixu harbat, loetarik erauzterra, amarebiko blain huntzeko, bortxaten niz sinestera.
egun oroz goguan zutu. Oi gaixoa ama Euskadi, atzain batek eskentzen lezu, hori bortian da bizi. Egun oroz goguan zutu, oi gaixoa ama Euskadi. Mendieze ikurrin eder Ezkena zaituta isia Amar gazteren lerdena Makila luzez bidian Mendi bitxidor berdiok Harin ordu askantari Dana emon bihar jako Maikeran askatasunari Dana emon bihar jako Maikeran askatasunari Dago arratsa Euskadiko lurgainean Amar gazteren lerdena Makila luzez bidian Este dio den didarra Baidara didar zorisa Aberri baten saminez Gurira bilerrixan Askatasun goxaterut, askatasun goxaterut Zugara dia basuak, zugara dia basuak Zugara basuak eta zigara gisa itxasuak Orduan oste Andrea, aberri ginez kantari Gorunztuaz Abestita ikurrinez Lainuan baino tirotxak Behartza da gerro dolez Ikaraztua susuak Ikaraztua susuak Mendixarago izilean Mendixarago izilean Margazteren lerdena Bizitzarbarik lurrean Eta jontziko bakiak Norbaitendara ikantari Ziko bakian, norbaitendara ikantari Emon bihar jako Mate, tan askatasun
Arratsaldeon Miribilla, arratsaldeon Euskal Herria. Eskerrik asko lehenik eta behin, hotzeria, marranta eta gripen gainetik etorri zareten euskaltzale eta kulturzale guztioi. Beste ezertan hasi aurretik, elkartasun besarkada estu bat hemendik Palestinara. Itzela da gaur zuekin unean partekatu ahal izatea. Sarrerako irudietan ikusi dugun bezala, asko zarete eta asko gara. Herriz herri, oholtzaz oholtza, kalez kale eta ekitaldiz ekitaldi, euskara eguneroko ekintzen bitartez bizirik mantentzen dugunok. Eta horretara dator, hain zuzen ere, gaurko ekitaldi hau. Egon badagoen mugimendu hori ikusaraztera. Eta milaka ahotsez osatutako ahots horri auspoa ematera. Gaurkoan gogoetaz, mamiz eta ahotsez bete nahi dugu Miribilla, baina ez hori bakarrik. Euskara larrialdi egoeran dago eta pizkundia dugu aldarri. Piztu ditzagun oholtzak eta kaleak euskararen alde. Piztu ditzagun urratzak, piztu ditzagun gorputzak, piztu ditzagun ahotsak euskaraz eta euskararen alde. Kanta dezagun nor izan garen. Nor garen eta nor izango garen. Bildu ditzagun ahots bakarrean ahots guztiak, euskararen alde. Ekar dezagun etorkizuna orainera. Entzun dezala ozen mundu guztiak hemen gaudela. Hemen gaudelako euskaltzaleak, kulturzaleak, euskaraz bizi garela argi dugun pertsonak. Hemen gaude Ramon Agirre, Miren Gaztañaga, Itziar Ituño, Edurne Azkarate eta Olaia Aguaiorekin. Euskaltzaleon garaia da. Hemen gaude bai euskaltzaleak, erretiratuak, gazteak, gurasoak, haurrak, kulturzaleak. Hemen gaude aktoreak, monologistak, itzultzaileak, dantzariak, idazleak. Hemen gaude eskultoreak, pintoreak, itzultzaileak, argazkilariak, irudigileak. Hemen gaude argiteknikariak, kableak luzatzen ditugunak, soinu teknikariak, pantaiak zentzilikatzen ditugunak, diseinatzaileak. Hemen gaude musikariak, basu joleak, gitarristak, bateria joleak, kantariak. Hemen gaude Herri bazkarietako, postreetako kantariak. Koroak, orkestrak. Kaleko abeslariak. parrandetan ezarriak urratzen ditugunak. Hemen gaude Letragileak, kompositoreak, irakasleak, Ikasleak, irakurleak, hemen gaude euskaltegietako gidariak. eskola aurreko zehazka kanten ahotsak, Euskaldun berriak, euskaldun zaharrak eta euskaldun berri zaharrak, Hemen gaude paiasoak, sudur gorriak, bufoiak, mimoak. antzerki talde amaterrak. Hemen gaude trapezistak, malabaristak, ekilibristak, atletak eta atletatik zintzilikatzen direnak. Hemen gaude magoak, ipuin kontalariak, bertsolariak, koreografoak, poetak. Hemen gaude Ekoizleak, saltzaileak, programatzaileak, banatzaileak eta kultur zinegotziak. Hemen gaude musika eskola, bertso eskola, arre eskola, kantu eskola eta autodidaktak. hemen gaude txelistak, violinistak, pianistak, gong jotzaileak eta orkestra gidariak. Hemen gaude Kartelak pegatzeaz hortzetan kola daukagunak. autobusetako markesinak itzorduekin bete ditugunak. Entzuleak, Ikusleak, antzoki baten komunan non dago? Galdetzen dugunak. Hemen gaude kudeatzaileak, koordinatzaileak, epaimaikideak, administrariak, kulturek elkartetako kideak. Hemen gaude Petoak banatzen ditugunak, oinez,
autoz edo korrika kilometroak betetzen ditugunak. Erosleak, Olentzero eta Mari Domingiren laguntzaileak, hemen gaude euskal dantzetako, dantza garaikideko, buto dantzako, plaza dantzetako eta inauterietako dantzariak. Hemen gaude txistulariak, dultzaineroak, txarangak, trekitrelariak eta pandero joleak. Hemen gaude antolatzaileak, erosleak, kulturgileak, kulturazaleak eta kulturistak. Hemen gaude hemen gaude! bileren antolatzaileak, bileretako partaideak, bilerak egiten ditugunak eta bilerak egiten ditugunak. Hemen gaude! Hemen gaude! Liburu zainak, liburu dendetako langileak, irakurle taldeetako gidariak, irakurle taldeetako irakurleak, kulturetxeetako zainariak, bedelak eta giltzen kopien egileak. Hemen gaude Txosnetako arkitektoak. Kaineroak aldatzen dakiten lau edo bost aktivista. liburuak azpimarratzen ditugunak. Liburuak fotokopiatzearen aurka daudenak. Eta liburuak apasionatuki fotokopiatzen ditugunak. Hemen gaude Kritikariak, kazetariak, kroniken idazleak. elkarrizketatzaileak. Elkarrizketatuak eta elkarrikateatuak daudenak. Hemen gaude liberatuak, Bolondresak, arpidedunak. baskideak. Eta pegatinak faroletan pegatzen ditugunak. Hemen gaude Kaleko rock orkestrak, euskal zinegilea, raperoak. arlo guztietako sortzaile profesionalak. Arlo guztietako sortzaile amaterrak. Hemen gaude garbitzaileak, Gaztetxetako bolondresak, karga eta deskarrak egiten dugunak. langabetuak. Eta lan ordu mugagabeen jabeak. Hemen gaude herri bazkarietako sukaldariak, Excel tauletako aditua. Diru zuriketak egiten ditugunak. Eta diru beltzen adituak. hemen gaude pozaren eroaleak, Itxaropenaren ekoizleak. Tristuraren iluleak. ezintasunaren eguneroko alkimistak. Hemen gaude bagarenak Izan zirelako garenak. Izan nahi genukeenak. eta batez ere. Bagarelako izan gaitezkeenak. Hemen gaude funtsean aktoreak, Hemen gaude. eguneroko bizitzaren aktoreak. Hemen gaude, bai, hemen gaude euskararen alde. Hemen gaude ahotsa urratu arte. Hemen gaude kantuz kristalesko zabaiak apurtu arte. Hemen gaude. Eta orain gurekin, hemen dago, Benize. Intxaurrak eta txampaina. Zuri beltzeko zu, onartu ezazu, iragana ez da oraina. Berriak garen gurea nahi dugu, asmo berrien garaia. Zuri beltzeko zu, onartu ezazu, iragana ez da oraina. Berriak garen gurea nahi dugu, asmo berrien garaia. Urrea, intxaurrak eta txampaina. Legezarren aurretik iesea, belaunaldi oso
Nostalgiaz bergizten hilik dena Euskara eta euskal hiztun komunitatea larrialdi linguistikoan dago. Etorkizuna jokoan dago. Ez izan dudarik, askoz nahiago genuke dena ondo doala adieraztea edo esatea. Indarrez beteta aurrera doala euskararen normalizazioa eta bizi berritzea. Baina, zoritxarrez, eguneroko bizi esperientziak ez ezik, datu eta joera soziolinguistikoek besterik erakusten digute. Batzuk aipatzearren. Ipar Euskal Herrian, biztanleriaren proportzioan, hiztunak galtzen ari da oraindik euskara. Nafarroan, 10 ikasletik 6 ez du euskararekin harremanik. Euskal Autonomia Erkidegoan, erabilera apaltzen ari da eremu euskaldunenetan. Orokorrean, Euskal Herri osoan behera doa euskaraz erdaretan baino errazago moldatzen garen hiztunon kopurua. Gainera, azken proiekzioek larritasunerako arrazoiak areagotu dituzte. Siadekok, udalerri euskaldunen mankomunitatearen enkarguz egindako proiekzio demolinguistikoaren arabera, eskuartze sendorik egin ezean, 10 urteko epean, jada ez da arnasgune beterik izango. Hau da, normaltasunez euskaraz bizi daitezkeen eremuak galtzear da euskara. Normaltasunez bizitzeko eremuak galtzear gaude euskal hiztunok, 10 urtean. Erantzi horri guztiari, egungo munduak ekarri dizkigun zailtasun berriak. Globalizazioaren muturreko aldaera hau, individualismoa, deserrotzea, bizitzaren digitalizazioa eta merkantilizazioa ezaugarri dituena, hizkuntza minorizatuen kontra dator. Oro har, boteretsuak are eta boteretsuago egiten ditu. Eta alderantzira, ahultasun egoeran dauden kolektiboak are eta zaurgarriago. Hizkuntza nagusien hegemonia indartzen ari da minorizatutako hizkuntzen kaltetan. Hizkuntza aniztasuna eta hiztunen berdintasuna erasanez. Ez gara bakarrak. Testuinguru honetan, katalanek eta galiziarrek ere adierazi dute gure aurretik larrialdi linguistikoan daudela. Tamalez, ez da hor amaitzen larritasunen soka. Izan ere, 21. mendearen lehen laurdena osatzear dugun 2025 honetan, euskarak gabezia larriak ditu estatusari eta zoru juridiko politikoari dagokionean. Euskara ez da ofiziala Ipar Euskal Herrian eta Nafarroa gehienean.
Euskaldunok ez dugu nor izatearen gutxieneko aitortzarik gure lurraldiaren zati handi batean. Eta erreparatu diezaiogun Euskal Autonomi Erkidegoan gertatzen ari denari. Oldarraldi judizial bortitz eta etengabe bat, sententziaz sententzia, Euskararen desofizializazioa eragiten ari dena. Debeku garai betean gaude. Euskaraz bizitzeko eskubidea ukatzen digute. Euskara betirako minorizatua nahi dutenen pentsamendua eta arauak ari dira inposatzen. Nahiko genuke gauzak ondo doazela esatea. Gaurko bilgune hau biziberritzean aurrera goazela ospatzeko izatea. Baina hori geure burua engainatzea litzateke. Etorkizuna jokoan dago. Baina hau ez da lantu bat, ez da etxipenerako dei bat. Euskara eta Euskal Hiztun komunitatea lehenago ere izan dira, larrialdean. Izan du gaurretik ere etorkizuna jokoan. Adibidez, 1924an, lehendabiziko Euskararen eguneko agiria abisio honekin hasi zuten Eusko Ikaskuntzak eta Euskaltzalen biltzarrak. Eri, gaizki da Euskara, ilurren ezpada ere. Hil edo biziko egoera hartazoak ohartzea izan zen Euskarari lehen pizkundea eragiteko abiaburua. 1976an, Franco diktadorea hil berritan, euskara putzu sakon eta ilun bazen idatzi zuen Gabriel Aristik eta kantatu Urkok. Euskara putzu sakon eta iluna galtzeko zorian berriro, etorkizuna jokoan, baina badakigu nola segitzen duen kantuak. Eta zuek denok urgazi bat ateratzen duten handik nekez. Nekez, baina bizkundea oso bat elikatzeko urgazi ateratzen duten atera genuen. Guztia debeku zen garaian sortu bai genituen ikastolak, helduentzako gaueskolak, batua, kantagintza berria, literatur sistema garaikidea, euskararen ardaztutako kultur bat. Guztia ilunetan ekeza zen garaian, Euskal Herria etorri berriak ziren asko eta asko, Euskararen kide egiten asmatu genuen. Eta hortik aurrera sortu ditugu edabideak, ezagutza soziolinguistikoa, hizkuntza baten normalizazio eta biziberritzeko baliagarriaren estrategia eta tresnak. Hizkuntza batek ezinbesteko duen ekosistema, kultur uniberso oso bat. Hori guztiari esker, azken hamarkadotan aurrera egin du euskara. Aurrera egin dugu euskaldunok. Garai hartako aurreikuspenak hiltzakatu eta hiztunak irabazi ditugu. Orduko aurreikuspenen kontra, une honetan oraindik euskara bizirik dago Maulen, Garazin, Baionan, Iruñan, Donostian, Gasteizen, Bilbon. Bizirik dago Eskibian eta Lanestosan, Angelun eta Tuteran. Bizirik dago Pesterri askotan. Bizirik kale, etxe, ikasgela, lantoki, oholtza eta pantailetan. Oraindik bizirik milaka euskal herritarren gorputzetan. Baina nekez neke haize kontra dabil. Eta aldian euskara minorizatuan nahi dutenen oldarra jasotzen eta jasaten. Ederki dakigu horren berri. Orain, loreak azaldu bezala, kontrakoen bata gogortu eginda berriro. Tresna berriak behar ditugu jauzi bat hizkuntza politiketan. Behar ditugu ezagutza orokortzeko eta erabilera normaltasunez posible ekiteko plangintza anbiziotsu eta ausartak. Eta horiek aurrera eramateko arau eta baliabideak. Baina bereziki behar dugu hori guztia egiteko indarra. Etorkizuna jokoan izan den aurreko garaietan bezala, guk denok, gutako bakoitzak eta guztiok elkarrekin urgazi bat ateratzea. Euskaltzaletasuna lehen lerrora ekartzea. Euskaltzaletasuna gaur eta hemen itxaropena da. Gaurtik euskarari, euskaldunoi, euskaltzaleoi, herritarroi, pizkunde berri bat ematea. Etorkizun hobe bat sortzea.
Nekeziaz beteriko historia da gurea, baina nekez adina bizi indar eta kemenez. Etorkizuna jokoan den honetan, denon artean, emango dugu beste pizkunde bat euskerari. Euskaltzaleon garaia da! Hona hemen, Jose Luis Otamendiren poema bat, Autoa. Aterpe erbala jendeak munduan. Bere hitzi gabe, zelan adierazi behar duen ninen. Zelan astogabetutako egutegia. Eta zelan azaldu beste fase batera egin nahi nukela jauzi, joko arriskuz bete honetan. Eta inork badio, geu izateko, geure hitzez beste egitea dela bidea esango diot, neuk nahi dudala, hautatu neure galbidea. Ez naizela inoiz izango, maite dudan hortzi baten txori kantaria. Eta behartuta ez bada, ez naizela biluztuko, neure gogoaren kontra inoren aurrean. Euskaraz bizi nahi izaten dut batzuetan, ehuneko handi samar batean. Badakit ni ez naizena, ez hizkuntza bat, ez bandera bat, ez herri bat. Ni bakarrean ezer gutxi den euskalduna naiz. Bakarrean ezer gutxi naizen euskalduna da ni. Ez guardasol bat adina, ez errezeta bat besteko, ez abesti baten erdia. Ehuneko handi samar batean, euskaraz bizi naizen euskalduna naiz. Eta batzuetan zeharo harritzen nau, euskaraz bizi nahi izateko aukera izateak. Ez dut euskararik behar bizitzeko. Bizitzeko airea behar dut. Arnasa hartu hainbat bider minutuko. Bihotzak gorputzeko zokorik urrunenera, odol neurri pumpa bat diezadan behar dut. Eta gero, beste hainbat osagarri. Lagun artea, elkartasuna, sexua, asti pixka bat. Baina euskara, ez dut den mendrenik ere behar bizi izateko. Gozea eta garria asetzea bai, estalpea giro ez denean demaseko hotzari eta beroari aurre egitea. Gero bestelako alderdiak ere badira, nola diren jendetasun neurri doia eta gauza ederren itxaropen. Baina euskara ez dut behar bizitzeko. Mintzo naizen euskara, idazten dudan euskarara, ametsak eragin eta inoiz loa galarazten didan hori, autu libre bat da niretzat, bizitzea ez bezala. Bizia izateko, maitasuna, gorrotoa eta lana agian beharko ditut noizbait. Baina euskararik ez dut inoiz beharko bizitzeko. Eta hain justu ehuneko hainbesteko batean, bizi nahi dut euskaraz, derrigorrek ez dudalako. Bizi naiteke beste hizkuntza batean bai. Eta hala bizi naiz ehuneko esanguratsuan. Baina nik euskaraz bizi nahi dut. Portzentaje handiagoan hala nahi badut, edo portzentaje txikiagoan gogoak ematen badit. Ez hobea izango naizelako hala, ez inoren ongaitzak osatuko direlako horrekin. Baizik eta nazio puska txiki bat naizelako. Eta ni naizen nazio zatitxoa izateko, ehuneko hainbesteko batean, euskaraz bizi nahi dudala deliberatu dudalako. Horren derrigorrik ez dudalako, naiz euskalduna nahi. Bakarrean, ezer gutxi den euskalduna naiz. Bakarrean, ezer gutxi naizen pertsona da ni. Eta hitzek beti narabate norbait emana. Eta orain, Gontzara Mendibilek eta Flako Fonkik lagunko digute bagarela lau haizetara zabaltzen.
Eta
eta landare alferrekoen etorbidetik heldu berri den gizon hori gelditu eginda mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Kalerik kale bakarrik plazak eta kaleak gelditzeko esan behar zaio handeren bati eta norberaren bizinadia eskatu behar zaio zeure buruarekin bestera mintzatuko zara mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Horregatik batzutan gaueko mozkortia berriketan hasioi da proiektuak adierazten kalerik kale ibilkiaz ere etxea jadanik handeri horrenean legoketa mereziko luke mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Zulabe, esperantzarik ez legoke, zulabe, ateak itxiko lirateke, zulabe, iunetan egoke, zulabe, ezin irautaike, zulabe, ametsik ezin dut bete, zulabe, ezin aiteke. Bera, Minorizazioaren eskubideen bat larrialdiaren euskaraz skuntz ondorioetako da. hau Bera, minorizazioa bizitzeko minorizazioa larrialdiaren minorizazioa supremazistaren bat bera, oldarraldia bera bat, ondorioetako bat, eskubideen egiturazko arazo bat, bat bat, bat, minorizazioa larrialdiaren hau, egiturazko bat, eskubideen euskaraz ezinaren oldarraldia, ere, ideologia, ispilu, hau egiturazko ondorioetako bat, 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 da eragilea da, arazo, hizkuntz, urraketak, bizitzeko kontaketa bera, hizkuntza, supremazistaren da, minorizazioaren bat. Minorizazioa da larrialdiaren eragilea. Hau da, egiturazko arazo bat. hizkuntz eskubideen urraketak. Euskaraz biziezina kontatzeko hautsik ez. Oldarraldia bera ere, hizkuntza ideologia supremazistaren ispilu da. Hau da,
egiturazko minorizazioaren ondorioetako bat. Egiturazko arazo bat. Egiturazko minorizazioaren ondorioetako bat. Bat. Eta gu, asko gara, hori aldatu behar dela esatean, bat gatozenak. Jarraian kontseiluko zuzendaritzari emango diogu hitza. Sebastian Kast, uste dela? Eta Aizeotan. Arratsaldeon miribia. Eskoagintzaren kontseiluko zuzendaritzaren izenean, arratsaldeon eta mila esker Euskal Herri osotik etorritako euskaltzale guztioi. Euskalgintzaren kontseilua bilgune handi bada. Euskararen normalizazio eta biziberritzean aritzen garen gizarte ekimeneko eragileen bilgune nagusia. Kontseiluan batzen gara euskaltegiak, edabideak, hezkuntzako eragileak, lan munduaren euskalduntzean gabiltzanak, erabilaren aktibazioan ari direnak, kontzientziazioaren lanketan, kultur eremukoak. Euskalgintza askotariko eta zabalaren bilgunea da kontseilua. Euskal Herri osokoa. Hala da, askotarikoa eta zabala da kontseilua. Batetik, Euskal Herriaren zatiketa administratiboak eraginako jokaleku desberdinak barnebiltzen ditugurako. Bestetik, eragile bakoitzaren ezaugarri eta ibilbide propioak ikusmolde eta jokatzeko moldeen aniztasuna dakarrelako. Etengabeko barne ariketara eragile guztien arteko adostasuna bilatzea. Konplexiotasun horrek ematen dio aberastasuna eta indarra kontseiluari. Azken urteetan adostasun handi bat nagusitu da kontseiluan. Orain arteko hizkuntza politikek eman dutela eman beharrekoa. Suspertze zikloa agortuta, atzeraldiaren arriskua handia da. Larrialdian gaude. Jauzi bat behar da hizkuntza politiketan. Paradigma aldaketa bat. Minoriaren babeserako ikuspegiarekin egindako politika publikoak atzean utzi eta euskara herritar guztiengana hedatzeko, gizartean orokortzeko anbizioa duen hizkuntza politika ausarta. Hori da egungo munduan euskarari etorkizuna bermatzeko bidea. Eta aldi berean justizia sozialean eta gizarte kohesioan
sakontzekoa. Paradigma aldaketa horren parte da Euskal Herri osoan ofizialtasuna eskuratzea. Ipar Euskal Herrian eta Nafarroa garaian konjuntura politikoaren menpe eta saihesbideak bilatuz ari gara beti. Ofizialtasuna ez da hitz bat, ez da eslogan bat. Ofizialtasuna Euskararen normalizazioan aurrera gutxieneko sigurtasun eta iraunkortasunez egiteko bidea da. Euskalgintzaren kontseilutik dei zehatza egiten dizuegu agintariei eta indar politikoei. Ofizialtasuna zuen bide horietan jaso ezazue. Euskarak Euskal Herri osoan izan behar du ofiziala. Eta anartean, bultzatzen diren neurri eta politikek izan dezatera horren ambizioa. Hizkuntza politiketan jauzi bat egiteak oinarri berriak eskatzen ditu. Esaterako zehar lerrotasunez aritzea. Etxebizitza politikak Euskaran eragiten du. Lurralde politikak ere bai. Politika ekonomikoak, genero politikek, zer esanik ez hezkuntzak eta kultur politikak. Ezinbestekoa da, hildo horietan denetan zehar lerrotasunez euskararen alde egitea. Bestela, euskararen kontra egitea baita. Ezagutza orokortzea eta erabilera normalerako baldintzak sortzea dira ezinbesteko beste bi oinarri. Normal erabileari zaiteko ezagutza orokortu behar da eta aldi berean erabilera da ezagutza orokortzeko bidea. Hori bideratuko duten politika publikoak behar ditugu, eremu administratibo bakoitzetatik abiatuta eta progresibotasunez. Badakigu zeintzuk diren tresnak. Irakaskuntzan euskara orokortzea. Helduentzako euskara doakoa ez ezik irisgarria izatea. Migratuei harrera euskaratik egingo dien plan bat abiat jartzea urgentziaz. Erabilera aktibatzeko berariazko hildoak lantzea. Euskaraz aritzen diren kulturgileei lanerako zirkuitu egokiak eta baldintza duinak eskaintzea. Euskarazko hedabide sistema indartzea. Ingurune digitala erdigunera ekartzea. Arnasgunetarako politika propioak abiatzea. Eremu sozioekonomikoan euskara normalizatzeko plangintza, baliabide eta arauak ezartzea. Euskalgintzako eragileok prest gaude hizkuntza politiketan eman beharreko jauzi horretan podere publikoen eta indar politikoen lagun izaiteko. Besoak zabali ditugu elkarlanerako. Azken hamarkada luzeetan normalizazioaren garraiatzaile nagusietakoak izan gara. Sarritan baldintza prekariotan, baina beti euskararekiko eta gizartearekiko konpromisoa ipar. Euskarari etorkizuna emaiteko, ezinbestekoak dira euskalgintzak metatutako ezagutza, gizakapitala eta engaiamendua. Eta, bistan dena, euskalgintzako eta kulturgintzako eragile horren aitortza egitea. Gaurtik ari gara etorkizuna egiten. Datozen hilabetetan plazaratuko ditugu hemen laburbildu ditugun proposamenen zehaztasunak.
Mai gainean jarriko ditugu helburu eta bide horri eta egingarrietara ekarritako erronka hurbilenak. Orain arteko konpromiso berberaz heltzen diogu ziklo berriari, pizkundearen txinpartari, euskaraz bizitzeko behar den dena sortzeari. Zer garagu, nor garagu, esan bai euskarari, Amets Aranguren eta Joseba Tapiarekin batera. Euskal Zareon garaia da! Euskal Herria, Euskara
Pizkundea diogunean, agian, su txiki bat pizteak ekar dezaken eztanda erraldoiaz ari gara. Baina orduan, ze hitz jar dakioke su txiki askok piztutako eztandari. Bada horretarako hitzik. Mega supra estanda. Super maxi pizkunde. Agian ez dago hitzik, su txiki askok piztutako estandakateak adierazteko, baina pizkunde honetan txinparta guztiak dira beharrezkoak, su txiki bakoitza, su txiki guztiak, oholtza guztiak dira beharrezkoak, emanaldi bakoitza, emanaldi guztiak, lantalde guztiak dira beharrezkoak, konspirazio bakoitza, konspirazio guztiak, bertso eskola guztiak dira beharrezkoak, poto bakoitza, poto guztiak, pareta guztiak dira beharrezkoak, afixa bakoitza, afixa guztiak, afixa guztiak dira beharrezkoak, zero zati bakoitza, zero zati guztiak. Kaleko erritual guztiak dira beharrezkoak. Ospakizun bakoitza, ospakizun guztiak. Bazkaloste herrikoi bakoitza da beharrezkoa. Kantari bakoitza, kantari guztiak. Euskararen aldeko belaunaldi guztiak dira beharrezkoak. Oroitzapen bakoitza, oroitzapen guztiak. Ahoskatzen dugun desio bakoitza da beharrezkoa. Hitz bakoitza, hitz guztiak. Emanaldi esperimental, friki eta jarto guztiak dira beharrezkoak. Zoro bakoitza, zoro guztiak. Begi, belarri, aho, sudur eta azaldu guztiak dira beharrezkoak. Entzule ikusle irakurle bakoitza, entzule ikusle irakurle guztiak. Eguneko argitaratzen den euskarazko orrialde bakoitza da beharrezkoa, lerro bakoitza, paragrafo guztiak. Elkarrekin korrika egindako metro guztiak dira beharrezkoak. Kilometro bakoitza, kilometro guztiak. Pizkunde honetan, txinparta bakoitza da beharrezkoa. Kolore bakoitza, kolore guztiak. Pertsona bakoitza, pertsona guztiak. Irakurle bakoitza, irakurle guztiak. Entzule bakoitza, entzule guztiak. Pelikula bakoitza, pelikula guztiak. Ikusle bakoitza, ikusle guztiak. Pizgailu bakoitza, pizgailu guztiak. Gorputz bakoitza, gorputz guztiak. Itxaropen bakoitza, itxaropen guztiak. Argi bakoitza, argi guztiak. Su bakoitza, su guztiak.
Euskalduna maiz bizi, da hankapuntetan, bizkar sorotzen diren, egun arruntetan, transmisioak lokatz, asko du juntetan, gure kate begien, barne kulunketan, beti esan digute, argi ilunpetan. Isildu nahi gaituzte, txikituz bakartuz, erantzun behar dugu, orain iratzartuz, lapurtu nahi diguten, ertz oro gutartuz, iluntasun hau piztuz, ta zu elkar hartuz, argia eratzen da, izpiak elkartuz. Min bat odoldutako, mugako ibaitan, zu bat erresidentzi, talabe garaitan, biosfera bat beste, mila urdai baitan, altxaliliak dantzan, doinu kuirdun jaitan, euskarakoiek denak dauzka bere baitan. Oldarraldiei jarri, dienak gorputza, zein bere gorputzean, bizi zapalkuntza. Hemen guztiok dugu, elkarren laguntza, emateko beharra, beraz elkar bultza, hizkuntzak herria ta, herriak hizkuntza. Zenbat debeku epai, ta efemeride, beti hain diglosiko, horren piramide. Normalizazioa, gure eskubide, hizkuntzak behar luke, normal baina libre, bat izateko transgresio bide. Hizkuntza zapalduak mundu injustuko
gehiago puztuko, eskuin eta gorroto, mezuei uko, egiten diardugu, hemen dago orduko, euskeratik ezpada, ez dugu lortuko. Naiz eta fasismoa puzten azten ari, eutsi behar diogu gurik askenari. Diskurtso berri gorputz, berrien emari, izan gintezkenari eta garenari, leio bat zabaltzeko itxaropenari. Noraino garamatzan pizkundearen bitxak, zertan nola aldatu ditzake bizitzak. Gaur mugarri bat jarri, nahi du euskalgintzak, segiditzagun euntzen euskararen mintzak, oihartzunak eraman ditzan gure hitzak.
zen denean norbera, irabaztea zer da, zer galera, nik ez dut nahi hemendik onik atera. Helduak, uste handikuak gure herriaz. Goiz eta arrats berriketan gure herriaz. Nik ere nahi nituzke halako segurtasunak eduki, baina gauzak zer diren kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertia, ninakoak diren horienak. Sasi guztien gainetikan dabiltzaeran. Inork ez zidan esan, Euskaldun izatia zeinek ezara, hobe duela hautatzea, munduko hiritar izatia. Kantu leonak, nahi dituzke jarri, eguzkia, hailubian denari. Zaindu maite duzun hori. Ala esaten didate, zertan zabiltza maiteko duetan. Elkar bizitza jokuan, dazu berriz bertso txikietan. Kantu leonak, nahi dituzke jarri, eguzkia, hailubian denari. Zaindu maite duzun hori. Kantu leonak, nahi dituzke jarri, eguzkia, hailubian denari. Zaindu maite duzun hori. Zaindu gorroto duzun hori. Zaindu maite duzun hori. Eskerrik asko.
Itziar. Konturatu zara? Zertaz? Mundua beti apurtzen dela, ertz desberdin batetik. Joder. Eta zuk ze uste duzu, beti behin eta berriro apurtuko dela, jarraituko duela apurtzen betirako. Bueno, gogor eta serio eusten ez dugu bitartean, fijo. Bitu. Ez begitu holan, Lourdes Iriondok esaten zeuen. Ez nik. Bitu, irakurriko dugu. Nik diotena da, Euskaldunak gure kulturaren alde guda bizia egin behar dugula. Guda bizia. Ez dela aski gure euskara gaixua eta horrelako lelokeriak ezatea. Guda bizia, euskera gaxua. Ez dela aski esker eskubi gaizki ezaka jardutea. Laguntzen ez digutelako eta dirurik ez dagolako eta. Guda bizia, euskara gaxua, gaizki ezaka. Irrati asko eduki nahi genituzke. Egunkari asko, eta aldizkari asko, diskoetxe asko, ikastola asko. Baina nola nahi dugu hoiek denak sortzea dituguneri laguntzik ematen ez badiegu? Guda bizia, euskera gaxua, gaizki ezaka, laguntzik ematen ez badiegu. Euskal artistak bere bizi guztian gratis eta ofizioz lan egitera kondenatua egon behar aldu. Guda bizia, euskera gaxua, gaizki ezaka, laguntzik ematen ez badiegu, gratis eta ofizioz. Nola nahi dugu gure abesti, antzerki edo irratiak, berriak eta kalidadezkoak izatea. Behar bezala laguntzen ez badiegu. Guda bizia, euskera gaxua, gaizki ezaka, laguntzik ematen ez badiegu, gratis eta ofizioz, laguntzen ez badiegu. Gure hizkuntza, gure artea eta gure artistak poliki-poliki hil egiten ditugu. Guda bizia, euskera gaxua, gaizki ezaka, laguntzik ematen ez badiegu, gratis eta ofizioz, laguntzen ez badiegu, hil egiten ditugu. Eta guk bizi egin gura dugu, hautsi barik. Gaur bertan Lourdes Iriondoren heriotzaren urte hurrena da. Bera ez dago hemen, eta hala ere bere ahotsa hemen dago gurekin. Eta hala ere gure ahotsak hemen dago. Hala ere kantatzeko prest Miren Narbaiza. Eta nabilelako nago hain ziki. Ala ere gelditu egingo naiz. Ala ere hau nere lurra hemen dago. Nere
Hala ere. Alaxe kantatzen zuen, gaur 20 urte hildako Lourdes Iriondo handiak. Hala ere, hau da gure etxe bakarra. Dudarik gabe, etxe ederra osatu dugu gaur Miribilan. Mila esker zuetako bakoitzari. Euskal Herri osoko hainbeste lekutatik etorrita, etxe ederra hau, bilgune bero hau, osatu duzuelako. Eskerrik asko. Horixe baita, azken hilabete luzeetan, han eta hemen, eragile eta norbanako askorekin izan ditugun elkarrizketetan jaso duguna. Euskararen inguruko kezka eta euskaraz bizitzeko aleginak dakarren nekezia bakardabe handiz bizi ditugula. Umezurtz, isilik eta gure baitarako. Elkargunen premia adierazi digu jendeak. Elkarguneak erabileraren eta gaitasunen apaltzeak edota erronka berriek sorturiko kezkak partekatzeko. Euskararen aurkako oldarraldiak eragiten digun minaz hitz egiteko. Hiztun gisa, herritar gisa, jasaten ditugun eskubide urraketak isilean gorde ordez lasai adierazteko. Elkarguneak horren guztiaren aurrean elkarrekin arnasa hartzeko, elkar elikatzeko, elkar auspotzeko. Elkarguneak euskaltzaletasuna adierazteko eta bizitzeko. Beraz, berriro ere, eskerrik asko! Euskalgintzaren kontseilua aspalditik ari da elkarguneen bila. Izan ere, argi dugu, euskararen normalizazio eta biziberritzea gizarte eraldaketa prozesu sakona dela. Euskara minorizatutako hizkuntza bata, aspalditik, mendeetan. Egun munduan nagusi diren 5 hizkuntzen arteko bik, espainierak eta frantsesak gutxiagotua. Hizkuntzen galera prozesuak ez baitira berez euria edo elurra egiten duen bezala gertatzen. Aitzitik, haien kontrako botere harremanen eta erabaki politikoen ondorio dira hizkuntza galerak. Jendeak ez du bere gustu eta erabakimen pertsonal hutsez abandonatzen egituratu duen hizkuntza, nortasuna, komunitatea eta munduaren ikuspegi bat eman diona. Hizkuntza galera prozesuak milaka pertsonen barna gertatzen dira. Gure gorputzetan barna gertatzen dira. Mendeetan milaka laguni identitatearen funtsa, ezagutza eta kultura ukatuz. Mendeetan milaka lagun deserrotu eta pobretuz. Egiturazko arazo bata euskararena. Horregatik, euskararen normalizazio eta biziberritzeak eskatzen du gizarte aldaketa handi bat. Eskatzen du botere harremanen aldaketa sakona. Tira, euskarak baino, euskal hiztun komunitateak, euskaldunok. Hizkuntzak ezer gutxi baitira, abstrakzioan. Hizkuntzak gugan gorpuzten dira. Hizkuntzak hiztunak dira. Euskara gu eta beste milaka eta milaka herritar gara. Beraz, aldaketa hori sakona eta iraunkorra izan dadin, ezinbestekoa da oinarri sozial zabal baten bultzada. Adostasun horixe lantzen aritu gara azken urteetan Euskalgintzaren kontseiluan, batuz aldatu dinamikaren bidez.
Euskararen auzia, edo egokiago esan da, gure gizarteko hizkuntzen auzia, ez baitagokio euskalgintzari bakarrik. Azken 5 urteetan Euskal Herri osoko eragile sozialekin landu dugu euskarak etorkizuna izan dezan hizkuntza politiketan eman beharreko jauziaren noranzkoa. Hezkuntzan aritzen diren eragileekin, enpresekin, elkargo profesionalekin, kirol taldeekin, kultur elkartekin, pentsiodunen mugimenduarekin edo mugimendu feministarekin. Euskal gizarte askotariko eta zabalaren ordezkaritza esanguratsuarekin. Zehatzago, 100 gora gizarte eragileren ordezkaritzan, Atletik, Gipuzkoako erizainen elkargoa, AEK, Eusko Ikaskuntza, Taupa mugimendua, Nafar Ateneoa, Mondragon Korporazioa, Gazte Euskaltzalen Sarea, Agirre Lehendakari Center eta Euskal Kontsumitzaileen Alkartasunak urtebetetik gorako elkarrizketa prozesu aberats eta konplexua eraman dute aurrera, euskara etorkizuna izan dezan ezinbestekoa den jauziaren nondik norakoa definitzeko. Prozesu horren emaitza da itun soziopolitiko berri baterako eskaintza. Badugu eskaintza. Argiak dira proposatzen diren oinarriak. Batetik, herritar denak euskararen jabe izango diren Euskal Herri bat jartzea helburu. Herritar denak euskaldun izango diren Euskal Herri bat hartzea helburu. Ezagutza orokortzea baita euskara normal erabili ahal izateko baldintza. Eta euskara normal erabiltzeko baldintzak sortzea ezagutza orokortzeko bidea. Ezagutza orokortzeak esan nahi du Euskal Herritar denen eskura jarri behar direla euskararen jabe egiteko tresnak. Hezkuntzan, euskara gutxien duenari gehiago emanez. Helduen euskalduntze alfabetatzean, doakotasuna ez ezik, euskaltegietako ordutegi eta metodologiak guztientzako irisgarri eginez. Lanean liberazioak eskainiz. Hainbeste Euskal Herritar berri ditugun honetan, indar bereziz, harrera plan guztietan euskara txertatuz. Eta jakina, leku bakoitzean zein egoeratatik abiatzen garen aintzat hartuz eta progresibotasunez. Baina euskararen ezagutza orokortzeak baita ere esan nahi du, baldintza horiek denak beteta, konpromiso zibikoaren baitakoa dela euskaraz jabetzea. Ezin zaiola uko egin, eta gizartean duten erabakimen eta eragin gaitasunetik, erakundei eta indar politikoei dagokie hala izan dadin bultzatzea eta bermatzea. Erabilera normalerako, berriz, ezinbestekoa da hartarako baldintzak sortzea. Esaterako, hiztun komunitatea ahaldunduz eta halaber berariazko esku hartzeak eginez. Arnasgune geografikoetan, politika propioak aurrera eramanez eta era berean arnasgune soziofuntzionalak orokortuz. Hauek dira oso laburbilduta hizkuntza politikan eragiteko itun soziopolitiko berriaren eskaintzan jasotzen diren oinarri nagusiak. Etorkizuna jokoan dagoen honetan, euskara eta euskal hiztun komunitateari bizirik jarraitzeko aukera emango diotenak. Baina ez hori bakarrik. Oinarri hauek dira gure gizartean hizkuntz auziarekin daukagun korapiloa askatzeko tresnak. Justizia sozialean, gizarte kohesioan sakontzeko bidea jasotzen da hemen. Bizikidetzan eta demokratizazioan aurrera egitekoa. Eta halaxe ulertu dute Euskal Herri osoko eragile ugarik. 110 sinatzailerekin hasi genuen bidea. Baina iraila amaieran itun soziopolitiko berrirako eskaintza hau plazaratu genuenetik,
beste 30 batu zaizkigu. Tartean, Euskal Herriko Unibertsitatea edo Deustuko Unibertsitatea. Hizkuntza politiketan eman beharreko jauziaren inguruko adostasuna handia da. Baliatu dezagun adostasun hori, lehen bailen Euskarari pizkunde berri bat emateko. Baina dudarik gabe, Euskarari etorkizuna emateko zerbait baldin bada ezinbestekoa, euskaltzaletasunaren indarra da. Lehenago ere, eta askotan errepikatu dugu, baina uste dut momentu honetan hila labizikoa dela ontazo hartzea, lehenago ere, Euskara tinkalarrian izan denetan, euskaltzaletasunak biziarazi du. Euskaltzaletasunak eman dio pizkundea. Milaka jendek, milaka herritarrek bakoitzak bere ardura eta eragin gaitasunetik suspertu dute Euskara. Oraintxe bete dira, 50 urte, Franco hil zela, eta pentsa zertzen frankismo betean etxetan Euskarari eustea. Zertzen seme-alabak ikastola klandestino haietara eramatea. Hementxe daukagu Kontxita Beiti adibidez gure artean. Zertzen gau eskoletan aritzea. Zigor eta mehatxuei aurre eginez, milaka herritarrek egin zenituzten halako autuak. Giro ilun hartan hasitako pizkundeak ekarri gaitu bizirik gaurdaino. Orain, aro berri bati ekin behar diogu. Egungo mundu honetan, euskarak eta euskal hiztun komunitateak bizirik eta sendo iraungo badugu. Mundu hau hizkuntza minorizatuen kontra baitator. Areta gehiago, hainbeste lekutan, hainbeste eskubide eraisten ari den olatu erreakzionarioa orokortzen ari den honetan. Gero eta bortitzagoa den euskararen aurkako oldarraldia olatu erreakzionario horren parte da. Langileen, emakumeen, arrazializatuen, migratuen eta beste hainbat kolektibo aspiraturen kontra datorren olatu erreakzionarioaren parte. Euskara eta euskal hiztun komunitatea betirako gutxiagotuta nahi gaituztenen enbata. Horren aurrean euskaltzaletasuna itxaropena da. Euskarari etorkizuna emateko itxaropena. Hizkuntz, aniztasun eta berdintasunari eusteko itxaropena. Herriena eta kulturena. Mundu bizigarriago batena. Ez dezagun ahaztu, mundua, euskara eta gainerako hizkuntza minorizatuen kontra dator, baina guk euskara dugu munduaren alde. Gutako bakoitzak, gure leku eta aukeretatik beraz, badugu euskaltzaletasuna indartzeko aukera. Askotarikoa eta zabala da euskaltzaletasuna, genealogia ugarikoa. Era asko dago euskaltzale izateko, baita euskararen jabe izan gabe ere. Euskaltzaletasuna lehen lerrora ekartzeko unea da. Erabil dezagun, ikas dezagun, eman dezagun gure gaitasunak indartzeko urratsa, transmititu dezagun, lehenetsi dezagun euskaratik eta euskaraz egindako kultura. Sor dezagun gure kulturgileek duin bizial izateko ekosistema. Gure esku ere badago hori guztia eragitea. Baina baita ere, adierazi ditzagun gure kezka eta deserosotasunak. Sate baterako, jo dezagun hizkuntza eskubideen behatokira gure eskubideak urratzen direnean. Ez dezagun urraketarik normalizatu.
Hitz egin dezagun lagun artean, ikastetxeetan, lantokietan honi guztiari buruz. Uler dezagun zer gertatzen zaigun, non dauden korapiloak. Bozka erabaki aurretik, irakur ditzagun alderdiek hizkuntza politikaz egiten dituzten proposamenak. Ez gaitezen isilik geratu. Eta batik bat, antolatu gaitezen. Antolatu gaitezen euskaltzaleak, antolatu gaitezen euskalgintzak hartarako proposatzen dituen erakundetan. Taupa mugimenduan, herrietako euskara elkartetan, Euskal Herrian euskarazen, badira proposamenak. Bakoitzak hautatuko du berea. Baina antolatu gaitezen euskaltzaleok bizimodua egiten dugun lekuetan. Antolatu gaitezen lantokietan, ikastetxeetan, kirol eta kultur elkarteetan, gaztetxeetan, elkarte gastronomikoetan. Eta bultzatu ditzagun horietako bakoitzean jarrera eta jokabide euskaltzaleak. Antolatu gaitezen eta elkarrekin isiotu dezagun, elkarrekin piztu dezagun urrengo pizkundea. Elkarrekin emango diogu pizkunde berri bat euskarari. Antolatu gaitezen euskaraz bizitzeko behar den guztia, behar den dena sortzeko. Eta bide horretan, proposatzen dizuegu urrengo hitzordu bat. Tartean, izango dugu korrika, berriro ere, elkarrekin arnasa hartzeko, arnasa hartzeko edo arnasa estuka jarduteko leku bat. Baina, Euskalgintzaren Kontseilutik proposatzen dizuegu, datorren ekainaren 13an, Iruñea izatea euskaltzaleon bilgunea. Bitartean piztuko ditugun txinpartak elkarren ondoan jartzeko. Berriro ere, arnasa elkarrekin hartzeko, elkar elikatzeko, elkar auspotzeko. Guztion beharra du euskarak, guztion beharra du pizkundeak. Eta oraingoz bukatzen hasteko, ahots batez, kanta dezagun guztiok, Euskal Herrian euskaraz. Etorri holtzara mesedez, gaur bilgune zoragarri hau hain ederra izaten lagundu diguzuen musikari, aktore, bertsolari, dantzari, kulturgile guztiak.
eta emango diogu etorkizuna euskarari. Eskerrik asko, urrengo hitzordu proposamena ekainaren 13an Iruñean. Gauza asko dauzkagu elkarrekin egiteko. Eta joan aurretik, argazki bat aterako omen dute. Beraz ez mugitu momentu baten.